¿Qué tal has pasado hoy, Mari? ¿Eh? ¿Qué tal has pasado? Cojonudo. Ikuste genuen behar bat zeula, zapien inguruan ez, zapiak sortzeko, ze ikuste genuen ez zeula ere ez, zeuden zapiak nahiko antikoak ziala, garestiak ziala, eta oso remarkatuta uste zela gaixotasuna, ez? Nahi genuen horri pixka buelta bat eman eta egin zapi batzuk, baina zapi horiek izatea erabilera diferenteko zapi batzuk, hau da, ez izatea zapi onkologiko batzuk baizik eta erabilera eta funtzio diferente dauzkaten zapiak, eta hemen elkartu geha, danak batea, gesi, Mari? Bai. Eta hori, danak batea nahi dugu honi ikusgarritasuna eman, eta proiektu honen zergatia pixka eta azaldu, ez? Sí, puede ser. ¿Te parece bien? Sí. Sí? Neri zapien proiektua proposatu ziatenean, guk jada Inurrirekin kolaboratzen genuen, baina iruditu zitzaigun guk lagundu algenuen zerbait izango zela. Gure kasuan josketa lan aldetikan bideratu dugu, eta oso aberasgarria izan da denentzat, ze hasieratetik hainbat emakume bildu ginen proiektua aurrera ateratzeko. Beste ikasle batzuk ere lagundu zuten diseinuan, eta azkenean bideo oso bat egin dugu proiektu hau bideratzeko. Eta egia esan erantzun honekin oso pozik gaude danak. Ni minbiziaren prozesuan nengoenean, Isabelek esan zian Lasarten izan Inurri taldea zegoela, eta orduan telefonoa pasa zidan, deitu egin nizuen, eta elkarrekin ondo ginen hitz egiten, eta beste gai askoren artean atea zen momentu horietan burusoil gauden momentu horietan, eta askotan peluka nahi ez, behar bat dagola, eta da zapiak jartzearena, edo zapiekin pixka bat ikastearena jartzen, eta orduan nik beti esan dizuet, nik jolasa bezala hartzen nuela zapiena, pixka bat, ikasteko, baina lagunekin egitea edo norbaitekin konpartitzea momentu hori askoz xamurragoa dalako eta erosoagoa dalako. Orduan, proposatu zenutenean beharra daukanari eskaintzeko hori, noski, zuekin jasotakoa emateko, horregatik sartu nintzen proiektuan, ez? Ikusi genuenean beharra zegoela zapien inguruan, ikusi genuen merkatuan gaur egun zeuden zapiak zeintzuk ziren, eta beste aire modernogo bat edo egunerokotasunean erabili genezakeen zerbait bilatu nahi genuen, kolore pixkat emango ziona, eta hasi ginen oihal ezberdinak begiratzen, azalarekiko errespetu osoak edo izango zienak, eta kasu honetan popelin organikoa erabili dugu horretarako. Eta bestalde egin ditugu txapela edo turbante itxiak kolore pixkat emateko eta jendeak ere jarri ahal izateko egunerokotasunean erabili nahi izan ezkero. Ni nire kasuan, minbizia edukin unean, ni aurretikan beti zapia beti erabili dut. Eta bitura naukan. Minbizia buruzoila gelitu nintzanean, hasieran peluka probatu nuen, baina nire bizitzako izan. Eta zapiak hasi nintzen jartzen. Egia da beti jende asko galdetzen zidan, tratamentoa juten nintzanean hartzea eta jo nola jartzen duzu, nun erosten dituzu zapiak eta hori. Inoiz ez dut erosi zapi bat onkologikoa. Zera iruditzen zait, apuso bat dela, dirua eta onkologiko hitza jartzen dizutela eta garestitu dizutela gauzak. Gaixo dagoen jendea edo prozesuan dagoen jendea burusoil gelditzen denean, eramaten dituen zapi onkologiko horiek ere diala ikur bat seinalizatzeko edo gaixo dagoela pertsona bat. Eta nik uste proiektu honen alde ona hori dela, ez? Azkenen sortzen dugula sare bat, gaixotasunean bidaian dauden pertsonak eta ez gaudenok, zapi bera daukagula, eta horrek sare bat sortzen duela, nire ustez oso interesgarria eta oso polita. Ikusi daiteke argi eta garbi estereotipo konkretu batzu bete behar ditugula sexu genero sistemaren araberakoak,
eta hortaz emakumeok bete behar ditugula kanon konkretu batzuk, eta rol konkretu batzuk, eta irudi konkretu bat edukitzeko behar hori esleitze zaigu bai gizartetik eta bai oinarrizko egituretatik. Horrek esan nahi du, kanon horien araberako gorputz bat ez dan emadakazu, edo baztertua zehala, edo ikusezina zehala gizartearentzat ez, bai lodi izateagatik, bai gorputz atal bat faltatzeagatik, bai desberdina izateagatik, eta berdin burusoila izateagatik. Nik uste gainera, justo hilearen kontua oso lotuta dagoela emakumetasunarekin, esan nahi emakumetasun hegemonikoarekin, eta erakustea zure burua burusoil da nolabait gizarteak zu irakurtzea ez emakume kanoniko bezala alde batetik eta bestetik gaina gaixo bezala. Nik uste hori guztia eramatea gainera zure bizitzako momentu nik uste oso intenso baten eragina eduki behar dula inondik inora eta denon ardura badela ere horri lekua egitea gainontzeko gorputz ez hegemoniko edo bestelako gorputzei lekua egitea bezala. Bukatu nunean, Mirenek eta Julene ezagututa komentatu zidaten proiektu hori egiteko. Eta ni esan nion, ni prest nagoela. Ni beraiengan gauza asko jaso ditut, eta bizizan ditut esperientzia oso polita beraiekin, hau gaurkoa gau ere. Eta horrela, gero hasi ginen Sandra sartu zen, eta hasi ginen den artean, eta Karmelekin ere hor saltzatu dendan, eta egia esan gozada bat. Bai, oso ondo esperientzia polita bezala. Eta gero jendia beti eskatzen zidan egiteko gauza horiek, baina esnakin nola bideratu, nire barruko gauza hori, eta zuen bitartez, atera dut pixkat hor barru naukana. Uste dut lehenengo gauza esan behar detela erantzunarekin motxigatuko naizela. Ziur nago nik esaten detena, baina askoz zabalagoa eta handiagoa dela. Inurri da maitasuna, inurri da laguntza, inurri da konfiantza, eta inurri da prozesu gogor baten eta beldurra inguratuta eta minbizia oso sakon bizitzen da, ez? Dana okupatzen du minbizia da dana, buruan minbizia, egunerokotasunean minbizia, janaria, minbizia, eta orduan dana da, eta inurri da, pues ya está, guzti horren buelta eman eta ikustea indarra, alaitasuna, maitasuna, eta ahalduntze prozesu bat. Nik ahalduntze prozesu horretan hori ikusten dut. Eta nik zuekin egon ondoren sentitzen naiz altuago, guapago eta ez dakit. Dena. Bai, eta ni Sandrak esan dunakin gehituko nuke, eta motx gelituko naiz ere, ni izan inurrikin bizitu nena pertsona bezala sentitu nintzala, ikusi zidatela Isabel bezala, eta ez minbiziko bularreko emakume bat gaixori dagoena, onkologikoki eta hori dena. Baizik da pertsona ikusi dutera batez ere, ni ikusi zidatela, eta ni hori indar asko ematen dira, zaten bizitza horrela doa, eta hori sentitzea, niretzako oso garrantzitsua zen, eta beraiek hori eman zidaten batez ere, gauza askorekin batera. Inurri da bidai baten akonpainatzen zaitun elkarte bat, ez? Azkenen inurritxok bezala danak elkarrekin lanen dabiltzan bezala, hemen ere badago talde bat inurritxoz bete eta laguntzen diela beste inurri askoi bere prozesuan, ez? Osa niretzako hori da, apoioa, babesa eta ikusmena edo gaixotasunaren erakustea eta dignifikatzean, ustez. Nik ere azken hori azpimarratu nahi nun, pentsatzait bakoitzak bere prozesuak biziko zitula minbiziarekin, azkenen mende hontako gaitzetako bada eta gertuago edo urrunago, baina tokatu altzaizu inguruan. Eta nik uste guretzako ere inurri bai izan dela personalki aitzaki bat, igual momentu baten familian lekua ez genion, egin ez genion zerbaiti lekua egiteko. Netzako inurri pertsonei laguntzeko bide bada.
kasu honetan minbizia zeharkakotik edo oantxe bertan pasatzen nahi dian jende laguntzen nahi dian, eta beharrezkoa den zerbait. Azkenen diagnostia jasotzen duzun lehenetik ate asko izten zaizkizun momentu hortan, norbait eukitzea bide lagun akonsejatuko dizuna zer egin edo beste kasu batzuk badaudela edo entzat lasaitzeko puntu bat eukitzea nire ustez beharrezkoa den gauza dela. Minbiziari besarkada bat ere ematea momentu horietan oso garrantzitsua delako eta beharrezkoa. Hau ere, Joder!